Bueno, ba, hauek dira Maurice Ravel Parkeko bankuak, ikusten duzuenez, ba, oso banku luzeak daude, eta bueno, jendeak asko erabiltzen ditu, hemen egoten dira eserita ba, neska mutil kuadrillak, adineko pertsonak eta horrela, eta ba, Gasteizen daukagun eguraldia dela eta ba, ezin dira aprobetxatu urteko momentu askotan, pues, eguzkia jotzen duelako edo ba, euri pizkat egiten duelako, orduan proposatzen duguna da ba, pergola bat edo estalki bat jartzea, ba, aldela egurrezkoa edo eta landarekin ba, alik eta naturalizatuena izateko eta ba, parkearen estetikarekin ba, bat egiteko.